irekera emango diogu Zumarrako txistulari taldearen 50 urte urreneko ekitaldien barnean erakusketa honi. Erakusketa honetan, egin dugu errepaso txiki bat gure momentu ezberdinei. Hasiera batean jarri dugu lehenengo panelean, gure aurretik zegoen banda zaharraren hainbat argazki, hainbat dokumentu eta material. Zergatik jarri ditugun? Ez da gure bandaren parte, baina bai, da ezinbesteko begikatea gure historian. Bestela etzan txistua iritsiko gaur egun arte, eta ezinbestekoa da. Eta baita ere, garrantzia emateko, momentu hartan eman zen aldaketari. Zer gertatu zen? Jende hau zahartzen ari zen, eta beste lau erko txistulariei eman zideten aukera behaien bidea jarraitzeko. Baina haiek erabaki zuten talde zabala bat egin eta herriko parte handi bati aukera ematea txistua, musika eta ikasteko. Aldiernik esan duen bezala, azkenen talde honen sorrera sortu zanen, antzinako sortzaiek utzin zuten herriai talde bat sortzea, eta hauek bakarrikan ez zuten talde xume batin, baizik eta umei eta gainontzeko jendeai bai txistua eta bai musika erakustea eskaini intzieten. Panel honetan adibidez ikusi dileikeu, hemen adibidez taldeak egin zuen dokumentua, txarteltxok eta informazio pixka dago. Tarte txiki bat ere egin nahi izan diegu, gure bidean konpliza izan ditugun horiei. Bai artisau, irakasle, egileak eta lagunak. Artisauen artean, guretzako kutxuna diena Barrioz eta Segurola, ikusi daizkezu behaien bai erraminta eta sortutako damoriak edo txistuak, eta ez nahola gutako askorentzat lehenengo irakaslea izan da. Eta beste tarte txiki bat egin diegu Urretxuko txistulari, guretzako ere konpliza izan dira. Momentu asko konpartitu ditugu eta anekdota batzuk ere badaude hemen gure erakusketan. Aurrengo panel honetan ikusi lehizkeu gure taldek normalen urten zehar egiten dituen ekitaldin argazki batzuk. Adibidez Pasko astelenako kale jirak, ekitaldik iauteritako argazkik, dantzal soltoko txapelketan ere parte hartzen dugu, da holako gauzetan. Eta nola ez gure egun kutxuna, ez? Sonde Isabel eguna, zer gehiago esango dugu, hemen dauzkazue. Urrengo panel honetan ikusi lehizkeu gure urten zehar egiten ditugun alardetako argazki batzuk. Eta hemen ikusi lehike azken urtetan ze evoluzio eukidon bai musikalki da bai estetikoki gure kontzertuak, bai instrumento diferente sartuta, eta hemengo galden bai ikusi lehizkeu gure ekitalditan parte hartu izan duten entzeinbesteko laguntzaile batzuk, beste askoren artean. Eta nola ez, talde handi batean ezinbesteko dira lagun arteko une goxoak, eta hemen ikusi daizkezu batzuk. Eta azken panel honetan, bai 25. urte hurreneko, bai Estebani jarritako zilarrezko dominan, eta aurten 50 urte hurreneko argazki ikusi lehizke. Bukatzeko, eskertu argazkiak ekarri dizkiguten guztiei, guztia posible egin dutenei. Eta, jarrai dezala sokak, hemen esaten duen bezala. Eta asko eskertuko genizueke, zuen hitzak uste badituzue gure liburuan. Erakusketa, azaroaren 30-etik abenduaren 10 arte egongo da irekita.